1800 Amaerea arte donibani garazi. Nire lurra Pirinioetan oso zoriontsuak bizi itzaten ginen familia eta biok. Egunestian baserriko jarduerak hasten ziren. Sukaldeitik usain aterratzen ziren. Amonak, amak, zebek eta nire alabek gozarria prestatzen zuten. Mahaiaren gainean esne freskoa, etxeko ogia eta gurina prest egoten ziren. Egunero amonak deitzen zigun. Gozaltzeko nire txikiak altzaku lanera. Nire aitak eta langile batzuek lurra laboratzen zuten bitartean, beste bastuzek behiak eramaten zitutzen bazkatzera, beti txapela buruan, beroa bizia izan airren. Gona itunekin, mantal zuri, betz edo urdinekin, eta zapi buruan barretzean ian egiten zuten etxeko emakumeek. Neskek fruituak eta baratziak bitzen zitutzen bazkarria prestazteko. Ni, Salvador, joiazen ibitzen nitzen nire anaiakein eta lehengianekin betzuaten errobi ibairaren ertez takik uretara arritxoak botatzen. Nituen eta arritxoak uretan borbobilak egiten. Zitutzen ikusitz, orduak patzen geniutuen. Aste buruetan metzaioan ondoren, auzoko bizilagunekin bitzen ginen bazkatzera, abestiak, dantzak, platerak, dena poza zen. Behin gudarriak baserria hurbildu ziren. Nire gurazkoek beste aldera bizizera joango ginela esan ziguten. Egun batzuk pasatu eta gero itsasoan zegonen. Erraldi bastera igo ginen. Agurtzera joan zirenek negar egiten zuren. Amonak baitre nire gurasoek ere.
egun goibelak pasatu genituen, hitza zontzian, zenbat denbora lurra ikusi gabe. Azkenean, ea non genuden jakin nahi nuen. Uruguaira, iristi ginela esan zidan aitak. Baina Uruguaian ez ginen geratu. Argentinaraino joan ginen. Buenos Airesko oze etxe handi batera heldu ginen. Etxeri, Hotel de los Inmigrantes, deitzen zioten. Han, jende asko. Itzuz ezegunak, ohitura, desberedinak. Nire aitak eta bere anaiak. Nire osabak atera ziren lanaren bila. Haiek landako zereginak egiten zekiten. Horregi gatik beste baldia bat egin genuen azulgo zelaia batera. Bertan bizitza berria hasi ginen oso gustura. Hango jendeak guk adina ohitura antzeko zituen eta. Askotan jabearen familiarekin bitzen ginen mahaiaren inguruan ospatzeko. Behin Alberto Joanak bere urtebetzea ospatu zuenean dantza egiten genuen afaldu ondoren. Han neskatxa bat ikusi nuen. Altua, iraina, ile bildua. Baldomera itzenkoatzen eta nire itxukuntza hitz egiten zuen euskara.